jakinen zenbaki berria, 220garrena, zenbaki monografikoa da. Gaia, umorea politikoa da. Tesi badaukagu izenburuan bertan. Izan ere azken aldian, Euskalduna naiz eta zu ETV-ko programarekin, lehenago ere 8 apellidos vascos pelikularekin, Baia Semanita ETV-ko beste programarekin, hainbat eta hainbat adibide ditugu, umorea ez dela gauza zuria, ez dela gauza neutroa adierazten digutenak, alegia, umoreak izaera politikoa baduela, eta hain zuzen ere hori aztertzera dator. Zertaz egiten dugun barre, zertaz ez, eta nork agintzen digun, zertaz barre egin ere. Lehen artikuluan, Inigo Aranbarri idazleak, historian zehar Euskaldun baserritar rutari, estereotipo horri egin zaion burlari buruz idazten du. Bigarren artikuluan, Uxo Anduaga soziologian doktoreak, umorearen izaera politikoaren funtzaz idazten du. Estatugintzarekin eta nazioagintzarekin umoreak duen harremanaz. Hirugarrenean, Unai Iturriaga bertsolari, irudigile eta gidoigileak, bertsolari esperientziatik abiatuta egiten ditu hainbat gogoeta umoreari buruz. Laugarren artikuluan, Laura Mintegi idazle eta EHko irakasleak, adierazpen askatasunak politikarekin eta erlijioarekin eta duen harremanaz idazten du. Bai Euskal Herri mailan eta bai mundu mailan izan diren hainbat kasuren inguruan. Eta 5. artikuluan, Mario Zubiaga eta Eduardo Arana, EHko irakasle eta EMAN ikerketa taldeko kideek, Tirabairak proiektuaren mamia aurkezten dute. Hain zuzen, eguneroko prentzan, humorezko binetek eta euskal gatazkak izan duten harremanaz. Eta bukatzeko, egunen gurpilean atala, zenbakiro bezala. 5 artikulu, Miren Artetxek kulturaz, Enrique Galartzak ekonomiaz, Txerra Rodriguezek soziolinguistikaz, Koldo Diaz Bizkarbuenagak ingurune digitalaz eta Ignacio Aiestaranek glokaliaz. Eta atzean, beti bezala, baita ere, Unai Iturriagaren irudi bikaina. Poliki irakurri eta humorez bizi.